Arratsaldeon, ongi etorri Sixpackera, horra zuen aktualitate mementua. Euskari Antzekipak, Euskal Errugbi taldeak, Kataluniako selekzioaren aurka 50 eta 5 irabazi dute anuetan, errugbi 15ean 6 urtez jokatu gabe, arrakasta horrek errugbi zazpean oinarritutako proiektu berri baten hasiera markatzen du, bai gizonentzat, bai emaztentzat. Espero dut terminalentzat filoko basua ontsa pasa duzuela, azterketak Euskaraz taldea etxepare liceoan bindu da azterketa bukatu eta basua Euskaraz egiteko ezintasuna salatzeko. Ikastolako federazioak gogoarazi du Hezkuntza Nazionaleko Ministerioak ez diore erantzun bere eskakizunari. Arrosa herriak bere mende aurrena ospatuko du 100 urtez izeneko kabalkadaren bidez, ekainaren 17an eta ustelaren 9an. Kabalkadak Euskara, historia eta jendea bateratzeko helburua du eta 50 bat pertsona lanean ari dira estrenaldiaren alde. Asteazkenean Mediterraneoan 81 imigrantek bizia galdu dute Greziako uretan eta oraindik desagertu anitz bat dira. 3 eguneko dolu nazional bat deliberatua izan da herrialdean, Libiatik abiatu ziren arrantza ontzi batean Italiara heltzeko helburuarekin. Itsasbazterraren ikuspegi apokaliptikoa da. Joanen asteburutik milaka rainilik atsemanak izan dira Quintanako hondartzan Texasen, azken egunetako beroarekin beroketa klimatikoak sortua, ureaz egoen nahiko oksigenatua faunaren biziraupena bermatzeko orduan arenak itotzen dira. Kroaziako Dubrovnik hiriak gurpildun maletak debekatzea erabaki du, galtzadarrietan sortzen diren eragozpen akustikoak direla eta urte batez turista kopurua uneko 30 bizigo da, maletak eragindako zarata garatuz eta biztanleen aserria indartuz. Mil esker ikusteagatik, elduden hastean zuen udako lehen Sixpack aukanen duzi. Ikus arte!